atxine arte zuik ez eta egon, hartuk egerten zenen, portal motzeitea igol hotza portalean, eta igol zertzen zeren, hartu pilua zaranin ekarri, eta zeren egiten igol, zuten, egiten zan. Eta maiek eta estorbuit jodean, eta maiek holan plegaten, ezetu dodaz. Geuren, ez da ezetu duz. Horrek hartasuritxekan bertan zuten inalizeteko? Lekuan izetako. Eta gero, ostentzean, edo karrekuen, edo portalean egiten zan, hartasuriki ingenalin. Baina zuten bera otzatik egunean zuten, eta hola penok egiten zanean, zertzeko leku. Eta hartasuritxe zeitzen zen duen danon artean? Bai. Umek eta nagusik eta danok? Danak, umek alduena, eta beste bero alduena, eta danak alduena. Hori eskusitzen zen, ez da? Eskusitzen zen hori. Zape aldardi betera, eta hartu, zestu da. Eta gero, haikati zestutati, zerera, sekutara. Lehen seku egoten zen, seku honek egoten zen, sekutara. Eta gero, labazu gero. Gero labazu ikin zen, egin mitzen zen sekutan, zertzeko. Eta gero zenote moduen, labazu ikin zen, tigertan zenean, jo portalean, eta errotara, edo arkara, eta arkati errotana, eta usta berrotati arkara.